Bai, Paulet Etxeberriaren beti gauza bardina. irrifar batekin ikusten ditut nik. Gustatzen zaigu azkenen positibismoa transmititzatzea, Eta baita ere- honetan negativismo asko dauta. Eta gero ere baita ere egia ondo pasatzen deula iten. Bai. Orduan azkenen disfrutatzen badeu, zuk esan dezuena islatzen da, eta orduan... Eta nik uste jendek notatzen dola, ondo pasatzen dezunen notatzen do. Bai. Zuen kasuan adibidez, zuen lana ez da bat erraxa. Nik badakit, edukiak egunero, dauzen zute milioika pertsona zuen zain, eta sorme lan hori inbar da. Egunero, ez dakizen bat errepikamena eta honena sartu segurazki. Baina oporretara joan, eta ez dut deskonektatzen. Hori da. Orain dela beste bat adibidez Parisea jun ginen, eta oso not pasatu dugu, baino lo oso gutxi neu zebago. Egunero gauden bideo grabatzen. Baina azkenik gozatzen zue? Bardin? Bardin gozatu gozatzen dugu, baino nik ere, gustatzen zaititea bideok. Sentitzen dut jutemen naiz Parisa eta bideok ez baitu titen. Desaprobetxo inetera. Claro. Bueno, eskerrak bain irugarren bat daukazutela. Ja, Laura. Erotuta, baino hau, nahikoa lan, ero TikToken eta bapatian, irugarren bat azaltzen berdin. Nik ez ditut bereiz, norden Paula, norden Aitana, eta irugarren izena, Laura. Laura, nundik atera irugarren hau. Nundik atera da. Eta, mira, ez dakit hori ikusiko dugu. Bideo horretan ez baino, beste baten bai ikusten. Horretan justu ere ez dago, baino... Hau Ibizan. Hau Ibizan grabatu genuen. Nun? Ibizan. Ibiza, zuen pixkat, a ber? Paris, Ibiza, Paula, Aitana. Hau Madriden grabatu genuen. Bauze irudi bat hor, iru rubia hor azaltzen dienak eta, irugarren hori nor da? Laura. Bueno, gure aizpa, Laura. Mila zer da, zuen arteko, bien arteko naskuzioa. Enpresa. Gure aizpa, Laura. Hainbeste urte eta gero, Paula eta Aitana gazte-gaztetatik Bida horro. Irugarren, inbala. Ostia, bardin da. Ez que irukiagea. Txurri. Atzeko dia berdinak. A ber, honetan, nor... Bueno, urrengo... Eskerreko berdina. Bueno, nagazita ezberdinak ditugu, distingitzeko. Bai, urdina eta berdea. Hoi berdina da. Ez denak, berdina. Bai, neko antzekoa, bai. Etzera enteratu Julian, urrengoa usten dut, urrengo TikToka txurrirekin egin behar guztela. Churru y la TikTok N12 en el Ostras, adugo ya. Ai, Izen burua, churru y las churris.